neskek gora-gora egiten dutenean. 3 dira, baina 10 izan daitezke, edo 100, edo 1, edo planetako neska guztiak. Adriana luma bezain arina da, bere klaseko basuena da. Izugarri gustatzen zaio gelaren alde batetik bestera egan egitea, borroka, hegazkin txiki bat balitz bezala. Jimena oso isila da, liburu artean pasatzen du eguna, liburutegiko zagutzo bat bezala. Ipuinak idaztea gustatzen zaio eta bere kuadernoarekin alde guztietara joaten da. Idazle famatua izan nahi du. Martina biribila da, izkiaren puntua bezala. Beti igotzen ditu etxeko mailak 3. Laster bere gelara iritsi eta bere bibolina bizarkatzeko biolinista handia izatea du amets. Eta nor arduratzen da ilusioa gal ez dezaten? Ez dakit inoiz entzun duzun ahal baduzu lortuko duzu jaunaren berri. Berak eguntzen ditu hegoak. Hego horiek ez dira ikusten, baina bete beharreko ametsak dituzten guztiek jakin gabe jantzita daramatzate. Baina ametsak beste ez daitezen gaiztoen familia bat dago. Ez duzu lortuko jaunak zuzendutako banda. Haiek arduratzen dira nahi baduzu lortuko duzu jaunak eguntzen dituen hegalek ezertarako balio ez dezaten. Eta nola lortu neskek hegoak eraman arren hegaldia altzea ezin izatea? Izan ere, erraza da. Txakeletan, oinetakoetan, motxiletan, harritxo txikiak jartzen dituzte. Lehenik, kanpoko edertasun andre gaiztoa agertzen da. Beti bere neurketa zinta eskuen artean eta zuzurlatuz. Altua eta argala izan behar da, altua eta argala izan behar da, altua eta argala izan behar da. Modeloak, telesaietako neskak eta ama ederrenak altuak entameak dira. Goiz batean, Adriana triste samar iritsi zen eskolara. Oso txikia naiz. Zertarako, hegazkinak geratzeko? Galdetu zion Martinak. Beraz, Adriana altua emateko, oin puntetan ibiltzen hasi zen. Baina oso nekatua eta gogabetua zen, eta edozer gauzatarako txikiegia zela pentsatzen hasi zen. Martina eta iragarkietako neskak baino loditxoagoa zen, eta hori arazo bihurtu zen. Eta arazoa kezka bihurtu zen, eta kezkaren ondorioz, bibolinaren notak gero eta desafinatuago entzuten ziren. Jimena ipuinak idazten hasi zen, non neskak beti telebistan ikusten zituen marrazki bizidunetako protagonistak bezalakoak ziren. Lirainak, supermodernoak, melena amaigabeekin eta besterik ez. Neskato haiek adimentzu, ausart edo ameslari ez izatea, gero eta gutxiago azola zitzaio. Eta horrela, sartu zituen kanpoko edertasun gaiztoak neskatoen oinetakoetan lehenengo harritxoak. Hauei egan astea gehiago kostatuz. Bigarrenik, izpiluaren isla jauna agertzen da beti. Honek izpilu engainagarri batzuk jartzen ditu neskatuen aurrean. Ez nesken balioan islatzen dutenak, baizik eta berak ikustea nahi duenak. Eta neskak izpiluen aurrean dauden bitartean, berak behin eta berri zuzurlatzen ditu hitz hauek, zauritzeko. Lodia, ipotza, leloa, makala, luzanga, itzuzia, gafotak. Eta horrela izan zen hitz jario bata bestearen atzetik izpiluaren isla jaun gaiztoa neskatoen patriketan harriak sartzea joan zen. Hirugarrenik, desparekotasun gaiztoa dator, bere gutxiagoz beteriko zakuarekin. Neskek baino korrika gutxiago egiten dute. Neskek indar gutxiago dute, neskek gutxiago salto egiten dute, neskak ez dira inausartak, gutxiago. Eta laugarrenik, senyorita andere beldurgarria agertzen da. Bai, senyorita. Izan behar dute hitzekin.
neskek politak izan behar dute, neskek printzesasoak izan behar dute, neskek modositak eta ederrak izan behar dute, eta izan behar dute bakoitzeko nesken motxiletan, zapatetan edo poltsikoetan harritxoak sartzen ditu. Gauzak aldatu egin ziren haientzat. Orain, Adrianak azafata izan nahi nuen. Pilotua izatea zailegia iruditzen zitzaiolako. Mutil pilotuak baino ez zeuden. Martinak ama tematua egon arren bibolina jotzeari utzi zion, eta argala izatea besterik ez zuen nahi. Jimenak ipuinak idazten jarraitzen zuen, baina orain bere abenturazaleak, esploratzaileak eta zientzialariak mutilak ziren. Goiz batean, hirurak jolas orduan aspertzen ziren bitartean, Violeta ikusi zuten patioko zuhaitz okertuan igota. Violetak 7 urte zituen, haiek baino urtebete gutxiago, eta bera ausarta, pekatsua, zaratatsua, alaia, argia eta azkarra zen. Balin bat bezain azkarra. Haiek lehen ziren bezalakoa. Zuhaitzaren oderretik auzpez zintzilik, oihu egin zuen, handitan Martetara joango naiz. Baina nola izango zara Martetarra Martekoa ez pasara? Bertin dio, Martetarra izan nahi badut, izango naiz. Martina, esan zuen Violetak, nauzu harrapatzen. Zapata hauekin ezin dut korrik egin. Kendu itzazu ba. Martinak zapatak erantzi zituen eta, sorpresa, ezkerreko zapata barruan harri bat zegoen, eta eskuinekoan 2. Nola etzen lehenago konturatu? Lasterka abiatu zen patiotik, eta Violeta harrapatu espazuen ere, asko arinago sentitu zen. Ea pinua egiteko gai garen, esan zion Violetak Adrianari. Bai, baina pinua egiten badut, gona altzatuko zait. Eta zer? Neskei etzaiela gona altzatu behar. Bai, haitzakiak. Pinua egiten ez dakizulako diozu hori. Badakit, esan zuen Adrianak. Ikusiko duzu nola dakidan. Eta pinua egitean, poltsikotik erori zitzaizkion kargatzen zituen harri batzuk. Badakizu ezer, esan zuen Violetak. 10 urte banitu bezala biderkatzeko taulak dakizkit. 2 bider 2, 6. 2 bider 2, 6? Galdetu zuen Jimenak. 2 bider 2 4 dira. Ez, 6 dira. Ez, errepikatu zuen Jimenak bere motxilan matematika liburua bilatzen zuen bitartean. Eta liburua harri multzo baten ondoan aurkitu zuen. Orduan, Martina eta Adrianaren harrien multzoekin jarri zuen. Harriek erortzean, egiten zuten soinuak atentzioa eman zien patioan jolasten ari ziren gainerako neskatoei. Haiek ere, eskutatutako harriak izango zituzten. Eta denak hasi ziren begiratzen praken poltsikoetan. Hamaiketako poltsetan, galtzerdietan, harriz beteta zeuden. Hau poza erortzen ustea. Harri guztiak elkartzean mendi bat sortu zen. Himalaia igo balute bezala, antzeuden hirurak eta Violeta. Handik, ez duzu lortuko jaunaren taldeko kide guztiak ikus zitzaketen, eta niminoak zituditen. Utsalok. Ikusi alduzu, Oihu egin zuen Violetak. Martetarrak izan gaitezke. Hemen dikia Marte jo dugu. Eta egia da, Marte jo zezaketela zirudien. Honena izan zen konturatu zirela inoiz ez ziotela utzi lumak bezain harinak izateari. Inoiz ez. Izan ere, harrizko mendi gainera igotzeko gauza bakarra egin behar izan zuten. Hegoak zabaldu. Nahi baduzu lortuko duzu jaunak, kontu handiz ehundutako hegoak, zeinekin jende guztia nahi bezain gora iritz baitaiteke. Eta alazan edo espazan, zar dadila kalabazan, eta gera dadila ausartak diren pertsonen plazan.